Maialen eta daukon gaixotasuna sindrome de Donahue edo lepretxanismo deitzen da. Da, jaso zanean, ez euskuen, que no tengamos esperanzas, ezta? Da, nik esan eban, nik esan dutzen medikuari, mundua oso handia dela, eta ez garila danak ezagututen. Orduan esan eban, zeo zer badao, topa ingot. Zan imirdot, medikuak ez euskuela bebai, da Maialenek ez bala, ezen izango bala oinezein. Ez da, bueno, ikusti duzue, oinez etxen da bela, eta beren limitazioak diraz fizikuak. Zentru espezial batera juten da, gero bebai berak dieta berezi bat euki behar da, da horretanak dirua. Berak egunero eukitzen dituz min asko gorputzean, ez da, giltzurrunetan sobretu asko, da hainketan, da bueno, baina berat daukon borondatia be, etxen dotzo aurrera itxia, ez da? Da, aretxek emoten den euri, injarrak aurrera etxeko, da umia aurrera botateko. Ekainak 11 Lekitxon Maialen aldeko egun solidarizio kulturala. Etorri danok. Ekainaren 11 Gu ere plazara. danok. Zapixaz. Ekainaren 11 denak zapiarekin Maialenen alde. Ekainak 11 geue painelua eskalera. Gu ere Maialenen alde. Ekainak 11 geube Maialeneaz. Aupa, ekainaren 11 danok ara Maialen. Danok adingarina Maialeneaz. Neue Maialeneaz. Ekainak 11 neue plazara. Neue plazara. Geube plazara. Geube plazara. Geue plazara! Eskerra nahi dut emon, Lekitxar guztizari. Aretxek emoten hau, jenti ikusti haulan bolka eta emoten hau injarrasko, aurrerutze etxeko umiagaz, eta jotzez eskerrik asko.